Kaixo, nere supertxiki maiteak, zer modu zaudete? Ziur zuen superbotereak ahazten ez da ahazten eta entrenatzen hemen buruko pentsamendua. Gaurkoan, minari buruz hitz egingo dugu, bai, mina. Ba, aldakizute mina erabili dezakegula gure alde? Mina zer da? Zauri bat hartzen dugunean? Bai, hemen minak abisatzen digu zerbait oker dagola eta hor ekintza bat egin behar dugula, ez? Adibidez, odola, balin baukagu zauri batean, garbitu, batzutan punturen bat eman, eta erabili daiteke mina jakiteko zerbait aldatu behar dugula, bai? Gure bizitzan. Aurrera jarraitzen badezue bideoan, erakutsiko dizuet mina nola erabili gure nahiak eta desiak betetzeko. Animatuko zea? Aurrera supertxikiak! Gure supertxikien 3. liburuan 6. atalean hor ari dira eztabaidatzen mina nola erabili dezaketen beraien alde. Erronka handia da mina gure alde erabiltzea, baina ez da hain zaila, bai? Beraz, noiz hartzen dugu mina? Pues nahi duguna lortzen ez dugunean, ezta? Ikusi kasketak ere nola hartzen dituen txikitxo batek, pues nahi duena lortzen ez duenean, edo helduek ere, kasketak hartzen ditugu. Baina atal honetan, gure luarrek, gure supertxikiak, badu hormin bat edo zailtasun bat. Berak aktore izan nahi du, eta antzerki egin nahi du, baina lotxa ematen dio denon aurrean antzestea. Baina hor, denon artean arrazoituz, ondorio batea iristen da. Min gehiago emango diola, ez antzestea, lotxaren gatik ordun, hor zer dago, zelan dago, pues lotxa hori gainditzea. Eta saria etorriko da, antzerkia egitea ordun. Erabiltzen du min handiago bat, zailtasun hori gainditzeko. Era berean, mailak ere zer nahi du. Pixkatxo bat handitzen danean, dantzari bikaina izan nahi du eta gero txikienei erakutsi. Baina badaki, esfortzu hori ez badu egiten, hau da, dantzari oso trebea ez bada eta asko entrenatzen ez badu, ez duela lortuko aurrak berarengana joan nahi izatea. Eta horrek min gehiago ematen dio esfortzu horre guztiak baino. Eskolan ere, ze pasatzen da azterketekin edo dena delakoekin. Esfortzua da, ezta, batzutan aspertuta gaudeta ez dugu nahi ikasi, ez dugu gogorik, baino mina handiagoa da, suspenditzea, ezta. Eta gero agian, ez badugu lan egiten kurtsoa errepikatzea, ezta. Eta txikitxoenei ze gertatzen zaizue hastenean irakurtzen eta idazten ikasten, hor badago batzuk berehala egingo duzue, beste batzui gehiago kostatuko zaizue. Baina gero lortzen den saria bikaina da. Irakurtzen jakitea eta idazten jakitea, informazioa ulertzeko, abenturak irakurtzeko, zuk ere edozer gauza idatzi nahi baduzu, mobila inbeste gustatzen zaizuen mobil mugikor horretan idazteko eta mezuak irakurtzeko, zer behar da? Irakurtzen jakitea eta idazten jakitea. Zuk bilatu behar duzu hor motivazioa, min hori nola erabili. Gaur egungo sare sozial hauetan, idatzi eta irakurri egiten da, ezta? Hortarako lehenengo ikasi egin behar da. Eta ze pasatzen zaio ere gure Mariari atal honetan. Berak suhiltzaile izan nahi du,
baina suari beldurra handia dio. Orduan nola erabiltzen du mina? Mina handiago ematen dio ezin jendea lagundu, ezin suhiltzaile izan. Orduan, hortxe du motivazio ederra aurre egiteko bere desioetan. Ze iruditu zaizu informazio hau? Aplikatuko dizuzuk zure desioetan? Konpartitu elkarbanatu iezadazu hemen behan, oso gustura irakurriko ditut, zure desioen bidean mina nola erabiliko duzun ikustea. Idatzi hemen behan, irakurriko dugu eta komentatuko dugu. Bale? Aurrera, super txikiak!